ikusten duzuenez, ezer baino lehen, muralaren kontserbazio lanei ekin diegu. 50 urtean ez da alakorik egin, eta denboraren iragatean nabaria da, artelanean kalean kokatzen den obra bat denean. Artiko enpresa ari da zeregin horretan, eta lantaldean dagoen Jaione Korro egingo dizkigu gero, emango dizkigu azalpenak. Eta ezin hau dana aurrera eraman Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntza izan ez bagenu. Diru laguntza esanguratsua jasoko dugu, eta eskerrak eman nahi dizkiot Mari Jose Telleria kultura diputatuari, hasieratik proiektu hau begionez ikusi dezuelako eta dudarik ez dezutelako egin. Zurea da hitza, Mari Jose. 50 urte, hemen plazan, zuena izan dan proiektua, Gipuzkoa usionkin partekatu nahi izatia, eta esplikau duzun moduan, honen inguruan eta honen bueltan antolatuko duzuen egitasmo eta bestelako ekimen guzti horiek balantzeko eta zera aurrera eramateko ardura eta lana hartu duzuelako. Esan duzun moduan, Zumeta usurbildarra zan, usurbilen bizi izan, eta holan sentitu izan duzue beti hemen, baina Gipuzkoarra bai sentitzen genduan. Izan be, gitxi izaten ziren sortzaileak, artistak, edunun, erakusketak montatzeko prestutasuna agertu, eta ara hurbiltzen zirenak bertako bizilagunekin solasaldi bat izateko, bere lana kontatzeko, eta bere obrak eta bere proiektuak sortzen zuten zigarra eta zera ikusmira konpartitzeko. Guk beti izango dugu horren aurregarria, zera Zumetarena, eta horregaitzi be, eskerrik asko usoari. Dakizuen moduan, Gordailun Irunen dago, eta bertan gorreta dauzka Gipuzkoako Foru Aldundiak, zera lurraldeko artelanik garrantzitsuenak. Batetik artelanak, gai Gipuzkoako sortzaileek indakuak, hainbat Jose Luis Zumeta berak indakuak, eta baita ondare arkeologikoa eta etnografikoa. Depositua handi bada, milaka pieza gordetzen dituana, eta ondo zainduta daude bertan. Zahar berritzaileak badaoz, ikerlariak badaude, baina beti da gure grina eta gure ardura pieza kandiketara eta herrisetara eramatia, jendiak ikusteko eta jendiak zera disfrutatzeko arte horretaz eta bestelako pieza guzti horiek ikusten eta horiekin ikasten. Kasu honetan eta Usurbilen bertan dakazue Gordailu erraldoi bat, bai pieza honekin eta bai errisantzia sakabanatuta dakazuen bestelako artelan, pieza, eskultura, mural eta zera ibilbide hauekin. Ondaren materiala, inmateriala, esan dozun moduan, guzti horrek batzen dabelako eta egiten duena zera Usurbila dana izaten eta izateko izan nahi dabena zera erabakitzen eta zera pistak emoten. Esan bezala, Gipuzkoako Foru Aldundiak parte hartu dau, zera eta parte hartuko dau, mural hau zaharberritzen lanak finantziatzen, kasu honetan zera Usurbilgo udalaren ekimena, eta guria beti bezala eskua zuen eskua hartu eta elkarrekin bidea itxia da. Eskerrik asko.